Bertatik eta bertarako. Bueno, haupa Izerdi Patxetaneko jarraitzaileok, hemen gaude beste elkarrizketa batekin, eta gaurkoan alboan Ibon Larrina daukagu, boxeolari ohiak, egun boxeo entrenatzailea, lehenik eta behin, zorionak, zene txoritxo batek kontatu duzku bigarren aita izango zara, hortaz, lehenik eta behin, zorionak. Ni esker. Eta, bueno, hemen txegaz, ireki berri duzu Pura Vida zentro honetan, eta elkarrizketan barneratu aurretik gustatuko litzaiguke jakitea zer dituzun gurea bezalako proiektu baten inguruan. Gustatu zait eta oso interesgarria iruditzen zait egotea kontenidoa euskeraz, euskal kirolari buruzkoa, ze askotan bilatzen dituzu eta referenteak edo kanpokoak dira, boxean gehien bat, azkenean dira mexikarrak, estatu batuarrak edo filipinoak, baina aldi berean bilatzen duzunean gure kirolari buruzkoak askotan erderaz agertzen da, eta euskeraz esatea kontenido hori oso garrantzitsua da. Lehen esan bezala, egun entrenatzaile gisa zabiltza lanean, nolakoa da Ibon Larrinagaren egunerokotasuna? Altxatu eta beti daukate buruan entrenamenduak, ez? Saiatzen naiz banatzen nire bizitza pertsonala eta profesionala, baina beti izan dut hor gimnasioan behar nintzela profesionala edo konpetitzaile nintzenean, eta gaur egun entrenatzaile bezala bebai, orduan. Esnatzen zara eta okazu hor, beti pentsatzen zelan hobetu, zelan moldatu eta gero gimnasioa joan, klaseak eman, bueltatu etxera, gimnasioa eta gero berriz etxera. Eta posik ez, topatzea gustatzen zaizun gauza bat eta horretaz lan egitea kristona bat. Suposatzen dut aldaketa handia izango zenula boxeolari zinen garaietatik. Faltan botatzen dizu bizi modu hori? Bai, egan faltan botatzen da eta hozten duzun momentu horretan oso zaila da, bizara hor enfokatuta zure egunerokotasunean mantentzea ondo likatuta eta atsedena eta entrenamenduak eta ez denean konpetitzen mugak zabaltzen dira bat, eta malgutasun hori daukazu. Baina, jarraitzen duan ez boxean sartuta eta konpetizioan sartuta beste modu baten, nik uste dut esai dela hain gogorra bai dela gogorra momentu hori, esaten duzunean igual utzi behar dut eta utzi tokia belaunaldi berriei eta denbora gehiago dedikatu da familiari eta beste proiektu batzuei, baina mantentzen izenez konpetizioan ez eta hain gogorra. Nahiz eta boxeo azken aldean sekulako hazkundea bizitzen ari, ziur gaude gure jarraitzaile askok oraindik ez dakitela zertan datzan boxeo entrenatzaile baten lanak edo jardunak. Zer lan fisiko jorratzen dira, zer lan taktiko, zer lan tekniko, zaildu guzu pixka bat? Da nahiko kompletoa, ze boxeoan sartzen dira parte asko, parte tekniko, parte fisikoa, parte mentala bai oso garrantzitsua da, azkenean, igual entrenamendu normal batean ez dira kolpe asko jasotzen, ez bazara konpetitzea talde batekoa ez dira kolpea jasotzen, baina gauza bat txarda deratzen denean, boxean ordaintzen dozu, jasotzen dozu, orduan parte mentala bai hori garrantzitsua da. Alde fisikoa bez, egon behar denbora guztian, forman hartu eta eman horretarako, eta parte teknikoa argi dago, bakarrik botatzeekin ez du balio, mugitu behar duzu gorputza guztia eta gero defentsarako, baitu hainbat parte eta guztiak garrantzitsua dira, eta hori guztiak nahaztu behar dira, sartu behar zara entrenamendu bakar batean sartzea edo banatzea astean zehar, dauka bere gauza. Ibon, gaur Pura Vida entrenamendu zentroan gaude, zuretzako oso garrantzitsua izan den proiektu bat, konta iguzu pizka bat zelakoa izan den atzetik dagoen lan guztia, eta zenbat hilabete eman dituzu proiektu hau prestatzen? Ni egia dela boxeolari mota ezberdinak, dauden boxeolariak
heltzen diren generazioa eta agintzen dutela, agintzen diotena buru belarri betetze dutena, eta ez dituztenak galderak egiten bere entrenatzaile egite dut, eta punto. Eta ni beti egon naz hor, bilatzen modu empiriko batean, baina jakitea segatik den gauza bakoitza, segatik egiten den gauza bakoitza. Eta boxeoan hasi eta bueno, urte batzuetara hasi nintzen klaseak ematen, daramat igual boxeatzen 15 urte eta 10 klaseak ematen, zentro ezberdinetan, eta asko ikasi dut klaseak ematen, nahiz eta konpetitzailea izan, bakarrik irakasten eta nola irakasteko ez dakitzela esan, jakitea zergatik azaltzerakoan ikasten nuen nire bai. Eta hori guztia, gimnasio ezberdinetan eta zentro ezberdinetan ikasean dudana, izan nahi nuen nire zentro propioan, eta urtetan zehar ikasean dudana, nire zentroan irakastea eta nire kirolariei ez bakarrik konpetitzailei baizik eta kirola egiten datorren norbaiti, eta oso pozik nago, azkenean izan dira urteak, eta hau guztia ikasitakoa izatea nire tokian, kristan. Ibon, pura vida, izen bitxia, zergatik aukeratu duzu hori? Behin elkarrizketa baten, konpetitzailea nintzenean galdetu zaten, eta zelan da zure boxeoa eta zelan sentiaratzen zaitu boxeatzen dozunean, eta nire atezitzen, pura vida, zelan mugitzen nintzen, dinamikoa nintzela, eta zelan sentitzen nintzen, entrenamendua amaitu eta dutxara joan, eta zelan sentitzen nintzen, eta pura vida, eta horrekin geratu zen, pura vida, eta gero zizena pura vida geratu zitzaidan, eta bai boxealari moduan, eta nire entrenatzaile moduan, eta nire boxeoa ulertzeko era zelan da, pura vida jarraitzen du. Zu zentro askotan egondakoa zarela esan diguzu, beraz, Euskal Herriko boxeolari asko ezagutzen dituzu, maila badakizu zelakoa den, nola dago momentu honetan Euskal Herriko boxeo maila? Oso ondo esan. Hasi nintzenean ni konpetitzen, joaten ginenean Espainiako txapelketetara, Euskadiko selekzioa zen flojita, jende guztia ateratzen zirenean horiek sosketa enfrentamendu entzat da, guztien nahi zuten Euskadiko selekzioaren aurka egitea, eta gaur egun, seguru nago, marroi badala Euskal selekzioa. Bizkaitarrak, Gipuzkoarrak, Arabarrak daude nivel altuan, baita Nafarrak nivel altua daukate. Nahi eta nahi ez iraganera salto egin behar dugu, lehen aipatu duzu 15 urte inguru garo dituzula boxeatzen, zer dela hasi murgildu zinen kirol honetan? Nik futbola egiten nuen, eta tibia eta peronea utzi ostean, esan zeneko tragikoa apurtzea horranka eta blandiburu geratzea eta hemen ikasten ningoela batxillergo Arandian, lagun batek esan zidan boxeoa frogatzeko, berekin joateko, berak ez zuen boxeoa egiten, baina bazekien ondoan egiten zutela, joan nintzen frogatzera eta engatxatu egin duen. Gero bueltatu nintzen futbolera eta tartekatu nuen futbol eta boxeoa, baina gehiago tiratzen ninduen boxeoak eta sentitzen nintzen pura vida boxeatzen nuenean, eta horregatik bi egun egitetik, 3 eta 1, eta azkenean boxeora pasatu nintzen, eta entrenatzen nuen 5 egun astean, horrela 6, eta horrela hasi nintzen boxean. Hasieran bakarrik kirola egiteko, baina gero hasi nintzen rineri gotzen, sentitzen zer zen adrenalina hori beti bilatu zen, eta adrenalina puntu hori ez bakarrik kiroletan baizik eta bizitzan, eta tokatu nuen boxean. Boxeolari ibilbidean zehar, etapa ezberdinak erretzen joan zara, hasieran amateur gisa Bizkaiko txapeldunetan zinen, Espainiako txapelketan ere parte hartu zenuen, eta horrek guztiak profesionaletara salto egitea ahalbidetu zizun. Nola bizi izan zenuen salto hori? Salto garrantzitsua da, boxeo amateurrean
oso nintzen, trebea eta ondo moldatzen nintzen, baina boxeo amaterra eta boxeo profesionala bi kirol ezberdina dira, ni beti zate dut bi kirol ezberdina direla, zenean boxeo amaterran zaude gehiago puntuatzera eta borroka irabaztera puntuatzen, eta boxeo profesionala kirol gogorra da, borroka luzatu daitezke, azten zara lau asaltotara, baina luzatu daiteke 6, 8, 10, 12 asaltotara, eta kirol ezberdina dira, esate baterako futbol sala eta futbol hori zelaian handian jolasten dena, ez? Eta bueno, egon behar da hor tartetxo bat behar duzu moldatzeko. Askok ez dute lortzen, beste batzuk gaur egun tartekatu dezakete boxeo, nire garaian ez, baina gaur egun tartekatu dezakezu boxeo olimpiko eta boxeo profesionala, eta bueno, izan zen komplikatua. Oso ondo. Zure borroka berezienetarikoa, posatzen dut Michael Colanen aurkako borroka hura izan zela, nola gogoratzen duzu esperientzia hori? Nahiz eta tabaz galdu? Bai. Hasieran joan nintzen Frantziara egitera Mediterraneo txapelketa eta irabazi nuen, eta horrek kriston konfiantza eman zidan, gero bueltatzerakagoan galdu nuen hemen Bilbon, eta beste borroka bat egin behar izan nuen berreskuratzeko eta hartzeko sentsazio onak, eta porrota bakarrarekin deitu nintzen Nueva Yorkera jateko Colanen aurka. Eta niretzat izan zen, zabaldu zitzaidan boxeo mundua, ze ikusi nuen hor, boxeolariak zirela goi mailako kirolariak, ez? Hemen orain hasi dira estatus hobeago bat hartzen, baina ni hasi nintzenean boxeo zegoen mai oso basuan. Ez bakarrik kirol mailan baizik, eta zelan ikusten zen boxeoa zen zagoden gure getoan, ez? Eta nintzen ara, eta hurbiltzen ziren NBA-ko jokalariak eta tratatzen gintuzten guztiak, kirolari profesionala bezala, hemen tratatzen ez gintuztela, eta flipatu nuen. Eta horrek egin zidan, engantzatzea gehiago boxeoara, gare horretan banengoan engantzatuta, baina momentu horretan hasi nintzen hori, nire bizitza osoa zen boxeoa, Twitterren sartu, Instagramean sartu, eta guztia informazioa bilatu, azkenean hemen jartzen duzu teleberri eta agertzen duzu futbola, eta bueno, igual agian John Ram eta Rauna tal, baina ez da agertzen boxeoa, ez? Eta boxeolariok edo boxeozaleok bilatu behar dugu gure iturriak, eta horra hasi nintzen bilatzen guztia eta geratzen nintzen encantado. Aipatu duzu ETV baten edo telebista publikoetan askotan boxeoari zaiola ematen merezi duen garrantzia hori, zergatik uste duzu dela? Alde batetik boxeoa kirol zaila dela, ez dago kontinuitate bat, ez dago liga bat, ez dago txapelketak dira egun batekoak, pena bada, azkenean boxeo da kirol gogor bat eta ezin duzu borrokatu astero. Ez bada, amaterren bai, baina profesionaletan ezin zara astero eta bueno, hiru betero behin edo lau betero behin egin behar duzu borroka bat. Orduan, normala da jarraipen hori ez egotea. Baina ez ditu hainbeste sale telebistan egoteko moduan. Bai hasi da ikusten gehiago eta Andonirekin eta Kermanekin eta ematen du igo dala, eta bai ikusi da teleberrian boxeoa, baina ez futbola bezin beste argi dago, edo saskibaloia, edo arrauna, edo pelota bezala, azkenean pelotari daude astero frontoian, eta gu gaude entrenatzen 8-9 asteko kanpamendu bat egiten, eta bueno, zaila da kanpamendu horri jarraipen bat egitea, ez bazara superestrella bat. Komentatu duzu profesionala zinenean, estatusa nahiko bajua zenutela boxeolariek. Uste duzu gaur egun hori hobetuela, eta nola ikusten duzu Espainiar estatuan boxeotik bizitzeko aukera hori? Bal dago, oso zaila da oraindik ere? Bai igo da nahikotxo gainera, eta oso pozik gaude, ikusten dira boxeolaria badirela ja kirolaria, eta bueno, egia gehienek edo ia guztiek izan behar dutela bere ogibidea aparte,
Baina, ikusten da gero eta diru sarrera gehiago dituztela eta, lan egin alduzula gimnasio baten, ez 8, baizik eta 6 ordu, eta beste batzuk jarritu behar dute bero egitearekin, baina ikusi dira, kirolari batzuk izan direla gozoaz, adibidez, Germán Lejarra bat, Sergio García bat, Kiko Martínez bat, ikusi dira tantatxo batzuk eta hemendik aurrera gehiago izan daitezela. Aukera daude. Diru sarrera komentatu dituzu, boxeolari bateri nok ordaintzen dio, zelan sartzen dira? Diruak zeintzu dira ingresuak, biderik nabarmenenak edo? Claro, hori da komplikatua dana. Diru sarrera izateko borrokatu behar dozu, eta borroka da diru sarrera potoloena, ez? Bestela egon daitezke sponsorrak, esan dugun bezala, ez bagara agertzen telebistan sponsorrak sumeak dira. Eta borroketan egoten dira hori poltsak edo diru sarrera. Imaginatu dara mazula 6 hilabete, 6 aste entrenatzen, borroka baterako eta lesionatzen zara, mosketa bat egiten dozu edo eskua mina dituzu eta ezin duzula borrokatu. Dara mazulu 6 aste, inbertitzen denbora bat, diru bat, pentsatzen jasoko duzula 2 astetan poltsa bat eta ez duzu jasotzen, ez? Eta oso gorra da, eta horregatik ez baduzu poltsa handia kobratzen, ezin da horretaz bizi, ez? Eta gero gainera, poltsak ez direla oso handiak, ez bazara txapeldun handi bat, ez bazara kanpora irtetzen, Behar bada, diru kontu hori da, igual, desberdintasun nagusien hemen Europa edo Espainia eta Ameriketen artean, ez da? Bertan zelan doa diru kontu hori, asko gehiago irabazten dute, gehiago involukratzen da, bai gizartea, bai enpresak eta bai, egoera nolakoa da? Ameriketan eta bai Ingalaterran ikusten da, azenean, kirolaria da produktu bat, managerraren produktu bat, managerrak sostengoa ematen dizu, ez? Mantentzen zaitu, eta hor gutxien ez badaukazu bizitzeko. Egia ez dauk zerela bizitzen, sobrau, baina bizitzen za. Eta gero ja egoten dira diru sarrerak borroketan, eta gero eta nivel handiago hartu, gero eta gehiago kobratzen duzu, eta baude batzuk bizi direla ondo, beste batzuk oso ondo, beste batzuk, sumeago eta utzi behar dutela. Hor gutxien ez badaukazu, gehieni daukate sostengu bat eta bizi zaitezke entrenatzen, atseden hartzen, elikatzen, entrenatzen, atseden hartzen, elikatzen eta hori da kirolari baten hartu behar duen egunerokotasun hori, ez. Boxeoan kategoriak pisuka joaten dira, eta boxeolariak beti etengabe egoten zarete hor pisuaren aurka borrokatzen, beti limitean hor jokatzen, nolakoa da bataia psikologiko eta fisiko hori? Oso gorra da egunero egotea entrenatzen, erretzen asko, eta gero heltzea etxera eta nahi duzuna zin jan, ez? Eta beti esnatu eta pisatu, ohera joan eta pisatu, azkenean sartzen zara trastorno psikologiko baten oso gorro dala. Gainera, orain arte boxeoa, esan dizudan moduan, ez dagoen, izan da por bat tercermundista, ez ikusten genuen txirrundaritza, Triston aurrera pausok ematen zituela eta zokala teknologia eta zientzia sartuta, edo igeriketan, edo beste edozein kiroletan, eta boxeoan ez, bizi ginen, eta bai, irakurtzen genuen edo entzuten genuen egin behar zela hau eta bestea, eta probatzen genuen gure gorputzarekin, ez. Gaur egun ja daude iturri gehiago begiratzeko interneten, eta daude profesional gehiago horretara dedikatzen direla, eta, horrela pauso handiak eban dira. Orain arte, egin dira salvajada, egin ditugu salvajadak, eta asko, trastorno askorekin geratu gara, egun sendatuta nago, baina nik borrokatzen nuen, geratzen nintzen fin-fina borrokatzen nuen, eta gero hartzen dituen 15-20 kilo. Salvajada, pusten nintzen, porque pasatzen genuen kriston antsietatea. Gaur egun ja hobeto egiten da, baina hala ere, nahiz eta hobeto egin, gogorra dira pisu jitziera horiek, eta kirol honek daukan gauza da.
Orain Ibon Larrinaga entrenatzaileera berriro itzuliko gara. Orain gutxi jakin zen, Kerman Lejarragaren entrenatzaile izateari utzi zeniola. Zer dela eta edo zeintzuk izan ziren arrazoiak? Beitu, generaman 3 borroka elkarrekin, 2 hemen egin gintuen prestaketak hemen Bilbon eta bat Las Vegasen. Eta, lehenengo 2 borroka ondo atera ziren, 3. Nahiko, ondo atera zen, baina ez genuen irabazi. Eta nik uste dute bilatu zuela. Nik bultzatu da bai apur bat saiatu kausa gehiago frogatzen eta beste pertsona batetik ikasten eta hartzen eta erabaki zuen beste entrenatzaile batekin joatea. Horre erlazioa ondo mantendu da eta pozik erabaki horrekin. Eta nolakoa da Kerman Lejarraga zelako eliteko boxeolari baten entrenatzaile izatea? Erraztasunak ematen dizkizu, askotan amateur taldeekin zaude boxeolari askorekin, edo profesionalak hain nivel altuko boxeolariak ez direnekin, zaude 5-6 boxeolari profesionalekin aldi beren entrenatzen, eta Kermanekin zaudenean, zaude bakarrik profesional batera begira hor enfokatuta, eta zentzu horretan errezagoa da. Bai daukazu ardura gehiago, eta egon behar zaten gabe bueltak ematen buruari, pentsatzen entrenamenduak, pentsatzen aurkaria zelan borrokatzen duen, zer bilatuko duen Kermanik alte egiteko, eta da katua eta arratoiaren jokua da eurek zer egongo dira pentsatzen, eta gu horretara zer egingo diogun kontra, eta igual ez badute hori pentsatu eta kontrako jokoa egingo badute, orduan ardura handia da, bai erraztasunak ematen dizkizu, porque pertsona bakarra ekin zaude, hor balantze batean jartzea zaila da. Aipatu duzu nola boxeoan eskutuko kirola den eta arringean borroka egitetik lan asko dagoen, ez? Ibon Larrinagak nola planifikatzen ditu borrokak edo Ibon Larrinagari nolakoa bere boxeolariak nolakoak izatea gustatzen zaizkio ring gainean? Beitu, nire gustatzen zait kolpeak ez jasotzea, azkenean bizitza soluzioa da, eta boxeoak kirol oso gorra da. Ateratzen dira ikerketak, futbol amerikarra kolpea jasotzea gero etorkizunera arazoak etorri ditzazkela, boxeoan kolpea jasotzen dira eta hori ez da ona. Orduan, nire gustatzen zen nire boxeolariak kolpeak sartzea eta aldi berean izatea estilo agresibo bat diotea, etengabe proposatzen eta botatzen eta erritmoa sartzen. Dinamikoa, ez? Bai, naiz eta gero eskeratu burrukara gerrara buruarekin. Baina gustatzen zait borrokalari bakoitzaren estiloa errespetatzea. Esan edot, zu borrokalari bat hartzen duzunean, moldatu dezakezu eta eman aldiozu formaz, azkenean hartzen zizu pertsona bat genozetik eta forma eman aldiozu eta zu nahi duzu moduan entrenatu estilo bat izateko, baina gero bakoitza dauka barruan, bauka bere zenan, baditu gauzak. Eta batzuk badira atzera joatekoak eta defentsatzekoak eta kontra erasotzekoak, beste batzuk badira gerra bidatzen duten etengabe. Orduan gustatzen zait euren estiloa errespetatzea, baina kontuan hartuta hori, zidala gustatzen kolpe gehiagi hartzea eta naiz eta defentsatiboak izatea agerria apur bat eta agurtzea bai. Gizarte honetan aurre iritzi asko ditugu eta boxeoa zoritxarrez aurre iritzi asko ditu. Danak dira gehienengoak txarrak, aurre iritzi txarrak, eta jende askok barneatuta ditu, oso barnean ditu, eta zuen boxeolariak beti zain duzue aurre iritzi horriek oso kontrakoak direla eta errealitatea oso ezberdina dela. Zuk ze iritzi daukazu horren inguruan eta zer esango zenioke aurre iritzi txar horiek barneatuta dituen pertsona bati? Nik ulertzen dut, orain arte boxeoan ikuste dutena, beti izan da berria Polidiazek pasatzen zela drogarekin edo ez dakit nork egurtu dela bere emaztea. Azkenean berri horiek dira
bilatzen direnak dira, sensazionalismo hori beti bilatu izan da. Eta boxeoan zoritxarrez eman dizkegu arrazoia, boxeolari asko edo datoz auzo txiroetatik eta errestasun gehiago daukate, porque ez dute heziketa bat izan, eta arrazoik eman dizkegu gizarteari holango aurreretxek izateko. Gero eta gutxiago dela, bai, eta gero eta kirolari osasuntsuagoa ditugula kirol honetan, bai, kendu behar direla, bai, baina kostatzen da, esan edute. Eta asko da irudia, ikusten gaituzu guztiak eta guztien zizkegu tatuajeak eta guztien zizkegu pitbullak. Pues ni bai daukat el racilla potxoloa, tío, pues a ver, aurreritxea dira, ikusten duzu boxeolaria eta fuertea eta tatuatuta eta irudi agresibo batekin, nahiz eta gero ezagutzen gaituzunean gehienak agente sano. Elkarrizketa bukatzen joateko, Ibon, zeintzu dira zure etorkizun hurbileko helburu nagusiak eta pizka bat burutik pasatzen zaizuna? Gustatuko litzateke boxeoaz gozatzen jarraitzea, irakastea urtetan zehar ikasi duena, baina jarraitzea irakasten duan bitartean, jarraitzea ikasten bitu, gustatzen zaite mugitzen zean toki batera eta bestera, ikasi guztiet, jaten ez belada batera, boxeo gau batera, eta paratzen ez edonorekin, ez nahiz inor baino gehiago, inor ez da ni baino gehiago, eta ikasteko jende guztiatik, eta jarraitzea ikasten, irakasten, gozatzea, eta zabaltzea kirola eta osasuna, ez bakarrik boxeoa baizik, eta kirola egitea osasuntsu mantentzea, gaur egune ditugu buruko gaitz pila eta depresioak eta gure movida, pasatugu pandemia bat, eta behar duguna da osasuntsu mantentzea, kirola egitea eta aktibo egotea, eta boxeoa izan daiteke modu bat, baina beste mila modu, hemen nire zentroan entrenamendu funtzionalak bai ematei du, eta aktibo mantentzea, gustatzen behar zizun mendira joatea, frontoira joatea, aktibo mantentzea eta osasuntsu mantentzea. Zaleok, ezagutu dugu beste kirol bat, boxeoa, ikaragarri ondo pasatu dugu Ibonekin elkarrizketa hau grabatzen. Eskerrik asko Ibon aukera hau eskaintza gaitik, sorterik onena bigarren numero horrekin eta pura vida zentro honekin beste umetxo bat ere badela zuretzako. Esker. Ondo ibili. Eta zaleok, ez ahaztu, eman like bideo honi eta arpidetu. Beste batera arte.